Kaixo, Estitxu Garain naiz eta gaur hona Ibarrera etorri naiz, dendari eta merkatariekin elkartzera. Hitzaldi txiki bat emango diet, markagintzari buruz, marketing teknikei buruz, eta zehazki ikusiko dugu marka bat nola sortu eta eraikitzen den, ze faktorek daukaten garrantzia, eta faktore horien artean euskara bera oso presente egongo da marka bat eraikitzeko prozesuan. Euskarak eman diezaiokelako komertzio bati plus gehigarri bat. Kalitatea komunikatzeko orduan izan daitekelako elementu garrantzizko bat. Horrez gain, prozesu estrategikoak eta marketingak zertan lagundu dezakeen ere ikusiko dugu, eta espero dut bertako dendari guztientzat erreminta baliagarriak ematea.